Proiektu hau sortzen da eskolatik, eskolak behar berezi batzuk dazka edo behar batzuk identifikatzen ditu patilloa aldatzekoa. Patilloa beste eredu batekin eraikitzeko, elementu naturalagoekin eta beste jolas mota batzuk umen artean ahalbidetzen dituna. Eta emaitza hauxe da, ikusten duzuen bezala, umiak bizitza ematen diote patio nahi, eskolakoak esaten duten helburua bete da, bestelako jolas batzuk ematen dira, eta proiektu honen berezitasuna batez ere da, material anitzak, espazio zabala, jolasako elementu desberdinak eukitzea, eta gero elementu naturalak sartzea. Dentro de la propia zona de juegos, en la escuela de Itamarit se generan diferentes zonas de juego con la idea de cubrir todo el abanico de las necesidades del propio juego que expuso el alumnado en su época. Entonces nos encontramos con zonas destinadas a un juego muy físico y con otras zonas destinadas al descanso o incluso al juego simbólico. Los espacios no son inconexos, existen ciertas relaciones entre ellos, tanto por los recorridos como por las propias formas que adquieren, con la finalidad de generar un único espacio con zonas bien diferenciadas, que sea el espacio el que propicie el juego, no los elementos. Eraldaketa honek ekarri diguna da pedagogikoki patioak beste modu batera ikustea, espazio hezitzaile bat bezala ikustea patioa, eta umeen jolasa edo aurren jolasa ere bilakatzea berdintasunean eta genero ikuspegitik ere aldaketa nabaritu ditugu. Berezitasunak nik bilatzen diotena handizena da, oso erakargarria dela umientzako jolasteko. Eta hortik aparte material naturala dira, eta inguruai beste ikutu bat ematen dio, beste goxotasun bat eta beste normaltasun bat esango nukenik. Plastikotik eta gauza oso artifizialetik era bat erten da. Gustua mateu, egotia, beitzia eta umiek ikustia nola jolasten duen.